Revolta Permanent orain arte Barakaldoko bi mutiko ziren, Iker Bila eta Iker Aginaga. Revolta Permanent taldea berez hasi zen 2008an, Iker eta biok egon gara betidanik elkarrekin musika egiten. 12-13 urte zituztela institutuan elkar ezagutu eta rapa egiten hasi ziren. Biok gustoko genaukan rapa eta horrela hasi ginen, ere beste arrazoi batengatik zen ez genekien inolako instrumentoik jotzen. Beraz, ze musika egin dezakegu instrumentoik gabe, rapa. Askok baina 2011an ezagutu zituzten Kantuka abestiari esker. Kantuka abestia rapatik aldentzen da. Egia da, onuragarria izan zela guretzako, ze jende pilo ezagutu gintuen eta kontzertu pilo lortu genituen, baina berez, zer puntua. Aspertzera aldu da. Bai. Kantuka betian edo hemen. Pausoka beti pausos eta pausos nekatuta astuta nituen atxo egindako promesak. Horregatik hain zuzen, eten bat egin eta proiektu berri bati ekin zioten. Mikel Becerra gitarra jolearekin elkartuta herri oihua sortu zuten. Herri oihuan soinu metaleroagoa landu dute eta 2 disko eta kontzertu andana egin dituzte azken 2 urteetan. Eta tarte honetan ere hasi zuten harremana Gaua zigiluarekin eta Aitor Abio musikari eta produktore ezagunarekin. Abio, PLT edo Matxura bezalako taldeen partaide izandakoa eta Belakoren produktorea besteak beste, Revoltaren kanta berrien base instrumentalak egiten hasi zen eta halako batean Maiaren alderdiz aldatzea erabaki zuen. Hasi nintzen aldarri honetan, produkzioa egiten eta hola, eta denbora junala, junitzen, konturatzen, gero eta gehiago gustatzen zitzaiela, gero eta gehiago. Eta azkenean, proposatu nien ia sartu albanitzan, eta, mira, amores, uste do, bintzat, Bai. Berak egin ditu baseak eta batean egun baten esatu, igo nahi dut zuekin esan atokira, eta esan balante. Azkenean, Laurak igo gara estera atokira, Laurak entxeratzen, eta perfecto. Eta beragaz ikasten gabiz momentu guztietan. 40 piku urte ukita eta de repente 20 urteko mutiltxoekin jotzea eta hola, benetan plazera. Oso gente profesionala da, oso mutil fina ganea musika egiteko orduan eta hori, eta posik, benetan posik. Orain beraz, Revolta Permanent 4 lagun dira, Iker Bila, Iker Aginaga, Mikel Becerra eta Aitor Abio. Genesis deitzen da fase berri honen lehen diskoa. Aurrekoetan bezala, aldarrikapena hitzetan eta etiketatzen horren erraza ez den musika. Izan liteke elektronika eta hip-hop austartzea, bai, nahiko elektronikoa da, bas instrumentalak elektronika mundua mugitzen dira. Gero ere, Mikelek gitarrakin beste estilo batzuk edo sartzen dizkio musikari, eta gu hip-hopa ditugu rapeatzen du, beraz. Hip-hop elektronika ez dakit nola definitu. Finean, gehien nabaritzen dena da heldutasuna. Heldutasuna eta urteak. Musika estilo ezberdinak kontsumitu ditugu, beste talde motak, beste estilo musikalak, eta azkenean hori bere influentzia du. Interesa behintzat piztu dute, aurkezpen birarako 30 kontzertu baino gehiago lortu dituzte dagoneko. Erantzun ona izan dugu, eta ia ere jendeak ondo erantzuten duen. Gu prest, haiei guztia emateko. Beldurrik ez. Hemen da Revolta Permanent berria.